Ose mutilen guapoa, jarraituko diot. Neska bat jarraitu nahi dit. Jarraituko diot. Kaixo, Kaixo. Mikelen neba da. Etorri nahi zara gure etxera etortzen den bitartean. Bai, guazen. Beitu, hau nire etxea da. Goa. Sartzen zaizu nire terraza. Bai. Mesedez, laguntza behar dut. Mutil bat akusatu nahi dit. Donostiko plazaren aldean, etxe more batean. Astra. Ertzaintza, gelditu. Teknologia sortu zuten mundu eskuragarriago bat lortzeko, baina mundu arriskutsu batean bihurtu dute.